Bueno, Mikel Baldezegarekin gaude. Kaixo Mikel, ongi etorri Maika Telebistara. Kaixo, pa. Bueno, definizioa egiterako orduan, erraza litzateke Mikel Baldezega Atletikeko ezkarregaleko titularra esatea, baina horren atzean badago beste zerbait, izan ere Atletikeke, bolada oso luzean zehar, ezker lateralen jokalari bat finkotzeko arazoak izan ditu, Aitor Larrazabalek futbola utzi eta Asier Delornok Chelsea-rako bidea hartu zuenetik, zuk ere zure lehen pertsonan ezagutu zu hori, ezegonkortasun hori, eta azkeneko lau urtetan Mikel Baldezega titular da, eta sendo Atletikeko hegalean. Bueno, nik galdera honi beti berdin erantzuten diot, ez? Nik uste bazkenen taldeen jokun amaika postu daudela, azken urteetan, zuk izan dintzun bezala, kasualitatez, bazkerregal hortan duda hori onda, baina nik uste duda hori ez dela ez gurea, ez klubarena, ez ezer, ez nik uste taldetik kanpoko duda badala, ez nik beti berdin esaten dut. Hogeita bost jokalari gaude, 11 jokatu behar dute, eta danok nahi duguna jokatzea da, baina nik aurreko igandean jokatzeagatik horrek ez ditu ziurtatzen, ez? Urrengo igandean jokatzea, ordun, asteroko hain, eta hortik aurrera ia, entrenatzailea da Amerikakoa jartzen duena, eta. Bai, baina zenbakiei begiratuta, azkeneko lau urteetan, bai hori detik bueltatu zinenetik, ia partiak eginak jokatu dituzu, eta zentu horretan Ernesto Valverderen konfiantzazko gizona zara. Eta, bera da, zure hilideko entrenatzailerik importantena? Bueno, ia esan, nik ez ditut entrenatzaile asko eduki, hemen Kaparros eduki non, iritsi nintzenen, gero Sorian gortzen dara balko nada, berriz ere Kaparrosekin, gero bai hori den Jukitz, eta azkenik Ernesto ez. Nik uste, bai Ernesto eta bai Jukitz, nire gamintzat konfiantza gehien eduki duten entrenatzaileak izan dira. Eta pertsonalki, konfiantza horri erantzunez, denboraldi hasiera honetan zure ibilbideko momenturik onenean zaude? Aparte, Sevillari egindako gola eta pilatutako minutu guztiak, rendimendu aldetik eta zure burua zelan ikuste duzu? Bueno, egia esan, oso gustora sentitzen nahi zela Ibarrun. Nik uste, konfiantza horri, ondo erantzuten nahi zela, eta mendik aurrera ere, guztiako litzaileak balo izatea, ez? Fisikoki ondo sentitzen naiz, eta hori aprobetsa duz, taldei aldan gehien laguntzea. Taldeari dagokionez, 29 puntu ditu Atletikek, zazpigarren postuan segitzen du. Asko hitz egin da, taldeak etxetik kanpo daukan irregulartasun puntu horren inguruan. Behar bada, Europako partidek gehiegi markatu dute ez ikuspegi hori. Zentzu horretan, zenbakiek ere, ez dute, Baleziz Balberderekin 6 urtetan, bere da bizitzeiko etapa eta bigarrengoa aintzat hartzen baldin baditu, bigarren hasierariko onena dela. Unio asko falta da, baina argi dau, taldeako hain arte, ez baldin badu bere onena eman, optimista izateko motibuak ere badaudela. Bai, nik uste lehenengo buelta ona egin deula, egia da, etxetik kanpoaino desente bat edo ibili gehala, guk ere badakigu, eta etxetik kanpo daukagun defizit hori, buelta ematen saiuko gara ez, eta argi dago, talde kondio gillo eman daikela, erakutsi do, talde honek bigarren bueltetan, ez dakit zeatio, ez dakit guzarraiti, baina bigarren buelta hauek egiten ditula, eta hori erakusteko nahian, ez? Bai, intensitatea izan liteke gaurko nagusietako bat, ikusi dugu, Atletikek aurten Sanmesen goian dauden talde guztiei irabazi diela, inkluso Bartzelonari kopa aintzat hartzen baldin badugu, baina aldiz, deskonexio momentua dituenean, askoz be, jarduera, nolait, bulgariade handiagoarekin ikusi dugu taldea, sufritzen, eta oreka hori topatzea da, ez? Bai, gu badakigu gure honena, intentsiate handikin jokatzen daunen etortzen dela, ez? Egia da, balora eta berdinutu horiek, intentsiate berdinakin jokatzea ez dela erreza, fisikoki desgaste handia dakarrelako, ez? Baina,
zuk esan duzun bezala, nik uste, bai, oreka hori bilatze hortan, ba, nik uste horre ondikela gakotako bat, ez? Bai, buruz buruko horretan taldea eroso sentitzen da, erritmo handia duten ekipoen kontra, eta aldiz kostatu izan zaio, ba, amargarren postutik bera, dauzen taldei nolait aginkada zartza, ez? Bai, izan amezen, ikusi izan Zalabesekin eta Osasunarekin, eta baita ere etxetik kanpo. Hor, bigarren bueltan, etxetik kanpo talde indartsuenen kontra jokatzeak, bueno, izan daiteke handicap bat, baina talde honentzat ere, bueno, bada, ez, bere maila emateko beste aukera bat. Bai, gu badakigu, bueno, gure jokua inezkero eta intentsitate handi hori mantendu ezkero, edozeinen kontra irabazteko, bueno, gai gehala, ez? Baina egia da, bueno, badara matzagu laburte, ez, bueno, gutxo gora joku berdinakin, eta bueno, gaur egun taldeek ere badakite guri nola jokatu, ez. Orduan, nik ere uste dut, gure aurka etortzen dien taldeek badakitela, bueno, gutxo gora nola jokau, nik uste talde asko erritmoa gelditzen saiatzen diala, eta bueno, guk horren gainetik egon behar geha, eta bueno, intentsitate hori mantendu partiduko aurrera atera. Bai, igandean Atletico Madriden kontra ikusi genuen talde rekonozibleago bat, eta hor irudipena da hegaleko jokalariek bereiziko zeresana daukazula De Marcosen parte hartza batetik, beste galetik zure azkenen taldeak gero eta luzeagoa egin hegal batetik iritsi baloiak jarri bestela bigarrengo hegaletik berriro ere sartzeko aukera, eta hor ikusten da Atletiken joko aldiz taldeari gehiago kostatzen zaionean hegaletatik ere gutxiago iristen zaete, eta horrek asko markatzen du bereziki San Mameseko jarduna. Bai, azkenen gure aurkako taldeek atzen sartzen dienean, bueno, ez da horren erresa, ez? Intentsitate hori mantentzea, ritmo horrekin jarraitzea, eta bueno, guk badakigu gauzak ondo ine behitugu, hori derrigorrezko gara. Bai, bada beste faktore bat denboraldia apur bat markatu duena eta lesioena da, bereziki atzeko partean bai porteriatik hasita zentralekin eskumako egalean, bueno, zu nahiko sano mantendu zera, aurre denboraldian arazo batzuekin, baina horrek ere asko markatzen du. Bai, argi da, partida asko jokabitu gula, azkenen, jokalariek ere ritmo hori akusatzen deula, baina bueno, beti esan duten bezala, 25 jokalari gaude plantillan, nik uste, jokalariei batzuk lesionatuta daudenen, beste batzuk hartzen dute behien postua, eta bueno, ikusi da, berdin, taldea berdin mantentzen dela, eta bueno, hori egia esan guretzat pozgarria da, ez, 25 jokalari minutu behukitzea. Bai, orain bigarren bueltaren hasierarekin batera, gerturatzen ari gara fase erabaki horretara, eta sentsazioa da sailkapena laster puskatu egin daitekeela. Bekoek inoiz baino puntu gutxiago pilatu dituztenez, goikoek puntu asko lortu dituzte, eta sentzu horretan Athletic hor dagoela, ez? Lortzen baldin badu irregularitate puntu hori lehen aipatutakoa engantzatu egingo dela, eta apur bat atzera gola batuko dituela hortxe, 26, 25, 24 punturen bueltan dauzen talde horiek. Bai, nik uste aurten, lehenengo 6 postu egiteko lehia oso zail daula, ez? Nik uste, lehenengo urten adibidez Erreala, Sevilla, etzian horren ondo egon, hasiera bat emeintzat, eta nik uste aurten ekipo desenteago dela hor pilauta, eta gure intentzio hori da, ez? Denboraldi guztien zehar hor mantendu, eta gu beharren beste taldeek eroitzen jotea. Bai, eta hor beste elementu bat txertatuko da, laster, Europa League, Apoelen kontrako kanporak eta kasik-kasik atek joka dago, eta Europan talde honek badu arantza bat kentzeko, edo bi arantza kentzeko hainbat arrazoi, ezta? Bai, guretzat aurten ere oso garrantzitsua da, ez? Otsailean 16ko partida hori,
bueno, UEFA-ko eliminatoria berriz hasten da eta bueno, egia esan taldea ba gogo handiekin dago, kopan ja, bueno, tamales ba kanporatuta gaudia Bartzelonaren kontra eta bueno, ba oin gure lanak bai ligan eta bai Europa Ligaen zentro barritugu. Bai, azkenean naturaltasun oso ari gara Europa Ligari buruz, berriro Europara sailkatzeko borroko horretan murgilduta dagoelako taldea bai, eta bueno, azkeneko urteetan Athleticek maila oso altua erakutsi du, lehen pertsonen biziozu zikloaren parte bat, eta bueno, azkenean gauza asko gertatu dira, gauza positibo asko, baina ari gara praktikoki hiru egunetatik behin partia bat jokatzen, eta barrutik zelan bizitzen da hori, badago, ez dakite nola definitu, momentu honak dastatzeko aukera, berehala garunak urrengo partidara begiratzen du, oso ba, abiadura bizian bizi gara, sare sozialak ez, dana dago ez dana da, oso intensoa, oso efimeroa, eta ziurrenik denborarekin ez, baloratu beharko da, baina badago tarte hori, nik uste pertsonalki mintzete jokalarion partetik alde izugarria dago, ba asteen partidu bat jokatzetik, asteen bi partidu jokatzera ez. Nik uste asteen partidu bakarra dugita, bueno, iganden partidu irabazi, eta bueno, asteko lehenengo hiru egunak ba, bueno, disfrutatzeko izan daizke ez, nahiz eta entramentuko eduki, ba bueno, beste zapore batekin, beste gorputz batekin, baina, bueno, azten bi partidu jokauta igandera irabazi, eta astelenen badakizu ez daukezula jaiegunik, entrenamendu daukezula, aste harten, azte azkeneko partidu hori preparatzen hasi behar dezula, eta egia esan, ba, disfrutatzeko ez dago denbora handik, ez? Egia da, iganden galduta ere, azten zehar jokatzeak, ba bere abantaia hori daukala, ez? Bueno, atzo galduin genuen, baina ez da partidu horretan asko pentsatzeik, ze azte azkenen beste partidu dauka. Ba, orokorrera egintzen, ez? Superkopa irabazi, eta handik hiru egunetara Eslovakian egon, eta azkenean dana bilakatzen da ez zurrunbilo bat, eta behar bada jendeak ba, gehiegi esageratzen du, bat taldeak ez duela etxetik kanpo irabazi, ari gara 29 punturekin, ba, 58ko estrapolazio bat egiten, ia Sevilla 7. Izan zen 52rekin, adibidez, eta ez hor neurria galtzearen arriskua ere badago, ez futbolaren inguruan. Bai, nik uste, bueno, azkeneko, batez ere azkeneko 6 urte hauek, Athleticentzat, nik uste ba oso ona izan diala, perfektuak ez esatearren, ez? Nik uste, bueno, kopako bi final, UEFA-ko beste bat, Champions abokatu dut taldek, Europan okrez banaiz 4 urte, 6tik 4 urte. Bai, Bielsaren bigarrenak enduta. Bost, hori da, lau UEFA-ko 4 eta Champions-eko bat. Superkopa ere irabazi deu, nik uste klubari, Athletici eta talde honi ezin zaiola gehiago eskatu, ez? Baina, bueno, gu badakigu eta kontziente gera ba, bueno, ez deula talde honek gehiago eman daikela, eta kritikak ba, horretarako dira, ez? Badu de momentu asko ba, gure honenen ez gaudela, eta bueno, ba, hortxe dago prentxa, afizionatua, ba, bueno, gauza ikusteko, guri ere erakusteko, eta bueno, nik uste hemendik urte batzutara akordako gala, ez? Eta bai zuek, eta bai danok, ez? Bazkenengo 6 urte hauek orain arte kristonak izan diala, eta bueno, espero dugu, ba, hemendik aurrera ere berdinak izatea, ez? Baina argi daukau, ez dela bat erreixen. Bai, eta lehendabiziko galdera egin dizut, ez, Aitor Arrazabalek urte pilo bat egin zituen, ez, titular moduan, eta ehunka partida jokatu zituen, eta bueno, amaitzen joateko berdinarekin praktikoki. Urte batzu beharru jendeak esango, Mikel Valencia da, zenbat partida jokatu zituen, ez, eta bueno, garai honen on batzuetan titular izan zela, eta referente izan zela, eta horretaz ere koziente bazara, ez, osea, Athleticen jokatzen duen edonor, ba, nolabait, erreferente bilakatzen da, baina garai on batetan jokatzen ari zaretenok urte batzu barru, ba, incluso hasta
igual hasta gain dimensionatuak izango zaite. Bai, guk eske oinez daukagu gauza horretan pentsatzeik, ez? Nik uste... Baina suertatzen da. Bai, bai, bai. Nik uste oin denain azkar doa, egia esan, urruten hilabete daukagu lasa joteko, eta hilabete hori ba, kriston, bueno, azkar pasatzen da, ez? Orduan nik uste mendik urte batzutara, ba, ni pertsonaki behintzat, bueno, pentsatzen jarriko nahi, esan, joder, ba, egia esan, partidu asko dira, Atletikekin, urte asko, eta bueno, nik uste ba gero, oin baino geroz eta gehiago balio. Bai, balio gehiago ukiko dola hemendik urte batzutara, oin baino. Eta amaitzeko, karo, zurrunbilo horretan nola deskonektatzen da? Jokalari batek, karo, egunero, ez da gizema minutu betetzen ditu, bai telebistan, bai irratian, periodikoetan, sare sozialetan, Atletiken inguruko edo zer albiste da, jokalariak, pribatutasun murritza daukazu edo norazoaz dela, beti norbaitek jakingo du nortzaeten argazki bat, oain, ez, eta nola, hilabete bakarra, hiru aste batzutan, porque, prebiak egon direnean laburrago izan da, eta, bueno, hain asteak luzea badia, partia bakarrakin, nola bihatze duzu hor? Uste, nire hitz eman bizut, behin ikuste jokalari batek urten, nik behintzat, oporretako udako hilabete bakarrik deskonektatzen dutela guztiz. Oin, badaude momentu, uste dezula oso burua oso karautako zula eta lasaitasuna behar zula, bakoitzak behar metodo egiko ditu, ez? Nire bidez, nire herrira jutek oso ondo egiten dit, edo egun bat libre egukitzeakin, ez dakit, paratu egun kanpora joan, edo, baina guzti deskonektau, nire behintzat, udan bakarrik. Telebista matatuta, telefonoa matatuta, eta anonimatotasun puntu bat dagoen leku batetan, ezta? Hori hilabete batzuk barru izango da, izan egon dik denboraldiak beste lau bat hilabete ditu, Atletikek helburuak lortzeko parada izango du, Europan sailkatzeko eta Europa Ligan ere paperona betetzeko, espero egun ala izatea, mila esker, Mikel. Aizuei.